Basaurin, Ego Uriben, Bizkaian, industria galera prozesua egia da oso oso handia da. Eta ate bitxartean, Aldundian, Jaurlaritzan eta Udalean daudena PNV-koak beti izaten dute bardina. Orain, multinazionalak etorri behar dira. Tienen que venir las multinacionales. Bizkaian etorkizuna ez dago multinazionalen esku. Bizkaian etorkizuna dago enpresa txiki eta ertainetan. Zazkenean, eureko osatzen dute industriaren zare importanteena. Erabakitzeko eskubidea izango da Euskal Herria Bilduren jardunaren oinarria. Dena erabaki nahi dugu, dena aldatzeko. Austeritate politiken aurrean gure politika propioak erabaki nahi ditugu. Fiskalitate eredutik politika sozialetara. Politika ekonomikoetatik ingurumenarekiko harremanera. Herritarren borondatean oinarrituko den Euskal Herria eraiki nahi dugu. Naskaturi gaude, basauriarrok, hainbesteko gezurrekin, eta hori datorren maiatzaren 24an adieraziko dugu. Programa eraldatzaile batekin gatoz, modu zabalean eta parteatzailean garatu dugu. Oin bat instituzioetan izango dugu, baina bestea kalean mantendu behar dugu. Tinko, hor baitaude gure erroak.